Gracie Ibarrako Alba Rodríguez munduko grappling txapelketan lehiatu zen urria erdialdean eta bigarren eta hirugarren postuak lortu zituen bertan 20 urtez azpiko kategorian. Gaur berekin gaude eta berak azalduko digu hobekin nola iban zen lehiaketa. Kaixo, Alba? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, hasteko pozik ez, lortutako emaitzarekin? Bai, oso pozik. Eta emaitzak alde batera utzita, esperientzia izugarria izan zen. Aintzintik, prestaketa gogorrak egin dituzu eta nola joan dire prestaketa horiek, zenbat denbora egon zara hau prestatzen? Udara guztia egon naiz, entrenatzen, egunero entrenatzen nuen, igual astelen asteazken eta ostiralero klaseak egiten dituen, nire akademiako klaseak, eta gero astearteetan eta ostegunetan gimnasiora. Baina hori ezen nahiko horrelako lehiaketa baterako, orduan, 2 hilabete lehenago hasi nintzen atope eta egunero egiten dituen 3 entrenamendu, 2 entrenamendu eta gogorra izan da, bai. Igual, adibidez, egiten dituen 2 orduko klaseak eta klasea eta gero gelditzen nintzen nire entrenatzailearekin, sako batekin, entrenatzailea jartzen zen atzean, goma elastiko batekin tiraka, nik pesoekin orkatiletan eta errepikapenak egiten. Eta, karo, gelditzen nintzen hilda, arnasa hartu ezinik, baina hori ezinbestekoa da. Ze gero borroka bukatzen dezunean, sentsazio hori edukiko duzu, orduan ezinbestekoa da ohitutzea sentsazio horretara. Baina kostatzen da. Hori aipatu duzun bezala, zure gorputza horretara ohitzeko ez, munduko txapelketa batera, gainera, pentsatzen dut ere, eman beharreko zure maila, normalean, baino agian altuagoa izan daitekela ez, eta horregatik ere, entrenamendu bereziak egin behar direla. Eta, karo, ez da bakarrik zure gorputza entrenatzea, ere oso garrantzitsua da zure burua entrenatzea. Niretzat hori da zailena. Zure buruan konfiantza izan behar duzu. Eta hori erraza dirudi, baino ez da erraza, Ez da erraza. Gainera hori da, azkenean presiopean, lehiatu behar zara horrelako txapelketetan, eta hori ere jakin beharra da, kudeatzen. Bai, eta zaila egiten da, baina, lortu duzu. Bai, egin behar dezu. Entrenatzen da, eta nolabait ere azken hilabeteak hori egiten pasa dituzu. Bai. Eta nola joan zen txapelketa berez Pontevedran izan zen, eta Espainiako selekzioarekin joan zinen bertara. Nola joan ziren bertan eman zen dituen bi egunak? Borrokak izugarriak izan ziren. Nik normalean lehiatzen nuen frontoi batean, 4 koltsonetekin nahi lurretan botata, eta orduan, karo, eszenatoki hori izan zen brutal, izan zen ikaragarria. Eta, karo, giroa oso ona, ze joan nintzen nik bezalako beste neskekin eta mutilekin, eta gero borrokak, batzuk ondo, eta beste batzuk, ez hain ondo. Ze nik oraindikan esperientzia gutxi daukat maila horrelako lehiaketetan. Ze nire lehiaketa garrantzitsuena izan zen Espainiako txapelketa izan zela otsailean, irabazi nun eta hortik mundialera. Esperientzia gutxi daukat, orduan oraindikan faltatzen zait pixkat soltatzea eta borrokatzea benetan borrokatzen dudan bezala. Baina hori da lehiatzea eta esperientzia hartzea. Orduan, karo, borroka batzuk ondo eta beste batzuk galdu nituen, baina igual ez bestea asko hobeagoa zelako, baizik eta nire akatsengatik. Eta akats horiek gero nire akademian ez ditut egiten. Orduan da hori, esperientzia hartzea. Baina orain hasi naiz, gelditzen da oraindik. Poliki. Lehenago aipatu dugun bezala, agian akats horiek ere presiopean lehiatzeko urduritasun horiek, kudeatzea izan daiteke, eta hori esperientziarekin ikasiko duzu. Gainera ez zegoen nire entrenatzailea nire atzean. Zegoen Espainiako
selekzioko entrenatzailea, eta hori nabaritzen da. Hala ere, emaitza onak Ja. lertu zenitun, Bai. orduan, pozik egoteko egokia da, ez? Bai. Lortu zenuna, eta beraz, egindako lanak ere, fruituak eman Bai. zituela, argi dago, bigarren eta hirugarren postuak lortu zenituen, ez da? Bai, bigarrena kimonorik gabe, eta hirugarrena kimonarekin. Lehen aldia da munduko txapelketan zaudela, eta beraz, hemendik aurrera ere, hurrengo erronkeia aurre egiteko, ez dakit indarra ere izanen duzu, ez? Hombre, edo motivazio hori. Claro, bigarren postuan gelditzea, izan da, hurrengo urtean, lehenengo postua izan behar da nirea. Eta gainera, oraindikan, hurrengo urtea izango da nire azkeneko urtea, 20tik azpiko kategoria honetan, orduan aprobetxatu behar dut. Eta bai, hurrengo urtean bueltatuko naiz. Gainera, zuk aipatu dugun bezala, Greixi Ibarra gimnasioan hemen Irunen entrenatzen duzu, eta beraz, zure, han bertan horrelako Irungo gimnasio batentzat ere, zuk lortutako emaitzak eta munduko txapelketan lehiatzea, garrantzitsua da beraientzat ere, ez? Eta zure inguruarentzat. Bai, nire akademian berez, maila altuko lehiakideak daude, baina nik izan naiz lehenengoa Espainiar selekzioarekin lehiaketa batera joan dena. Kide batzuk lorpen izugarriak lortu dituzte, baina berez Espainiako selekzioarekin lehenengoa joan dena ni izan naiz. Orduan, nire izena geldituko da azpimarratua. Noski. Eta gainera horrelako kirol gutxiengoa, ez? Zer nahi dute ez da kirol famatua edo ezaguna, ez? Orduan, oraindik ere garrantzi gehiago, ez? Irunen zure izena eta horrelako kirol batean maila horretan aritzea garrantzizkoa da. Batez ere, hori ezagutzera emateko kirola bera. Bai, geroz eta gehiago ezagutzen ari da kirola hau. Espainiatik kanpo oso ezaguna da, baina Espainian geroz eta maila hobeagoa dago eta gero lehiaketetan hori nabaritzen da. Baina, bai, claro. Gainera, zu erreferentzi bezala izatea, bertze Irungo pertsonentzat edo gazteentzat, neska mutilentzat garrantzizkoa da, alde batetik zuretzat, inguruarentzat, gimnasioarentzat, pixkat jendeagian gerturatzeko eta probatzen hasteko horrelako kirol bat. Bai, nik gainera uste dut, Greixi Ibarran 15, 16 eta horrelako urteetako gazte asko daude, eta nik uste dut nik ikustea motivatu diela beraiei gero lehiatzeko eta gero hori ere horrelako esperientziak bizitzeko. Baina. Noski, hori da, argi dago, zu bezalako adibidea hurbil edukitzeak, lanak gero fruituak ematen dituela, ez? Hori argi dago, zure emaitzekin, oraingo emaitzekin. Eta beraientzat garrantzitsua izanen da. Bai, hasi dira, Espainiako lehiaketara joan ziren, eta lorpen onak egin zituzten, baina ez ziren lehenengo postuan gelditu, baina nik uste dut hurrengo urtean gehiago entrenatuko dutela, eta hurrengo urtean nik uste dut baten baino gehiago lortuko dutela lehenengo postu hori. Ederki, eta hemendik aintzinera hau lortuta, zein izanen dire zure hurrengo erronkak? Pentsatzen dut, gero eta gehiago lortu nahiko duzula, edo ez, aipatu dugu motivazio horrekin gelditu zarela, ez? Eta hemendik aurrera, ez dakitze helburu dituzun, edo ze erronka? Nire helburu nagusia hurrengo urteko mundiala izango litzateke, baina horretarako hurrengo urtean egingo den Espainiako lehiaketa irabazi beharko nuke, orduan helburua epe motzera Espainiako lehiaketa izango litzateke,
eta aldi berean sortzen diren edozein lehiaketara animatuko nintzateke. Ze lehen esan dudan bezala gauza da esperientzia hartzea eta borrokatzea, orduan, baina bai, epe luzera mundiala berriz ere eta epe motzera Espainiako lehiaketa. Eta bukatzeko, nola ikuste duzu zure burua horrelako kirolari dagokionez, ez? Etorkizunean edo aukera ikuste duzu honetan segitzeko? Bai, ikusten dut entrenatzen, lehiaketak egiten, eta igual nire akademian irakasle bezala, ume txiki erakusten edo, baina bai, ikusten dut nire burua jarraitzen, kirol hau egiten, bai. Ederki, Alba, mila esker gurekin izateagatik, zorionak lortutakoagatik eta zorte hon hurrengo erronketan. Eskerrik asko.